Elize Etxeetzen bere alakoan aspertu diputatu andere txitagurgarriari galdezka. Saio amaitu zutenean, poteoan jarraitu zuten gaztelekura, bazkaritara. Dena prestatzen aritu ziren bertso eskolako gazte veteranoak. Veteranoak zeate, matxianen. Oain, astero alkartze geanetan bai. Gio daude, ba, bueno, mantxi etxeorrian aiak hauek, ba, karten iten du afai, ba, baina gero. Hauek aluatzeitu, mantxita hauek aluatzeitu. Azaltze ditu afaiak antolatzeiz keaune. Baita holako egunetan. Zagardote gira irtera bertso eskolan berroi laun, autobusa betia. Baina... Jo, bestela zuek, jo, itxuku bat zen bat zeate, ze, zein juntatzeate azte? Ba, dozena bat, amabos bat. Amabos bat izango gaitu, elkartu ostiraletan azkenen batek ez egizzer dikela, bestek ez egizzer, amar bat elkartuko gaitu. Geno zuen adinak, jendia kanpoan ikasten da aikoa. Bai. Noiz kartzen egizu ez ditaka, nun elkartzen zeate? Ostia, lehen intzetan, kartzen gaitu ja espaldi, hori lenguak elkartzen zianetik, da mantendu dugu ordu iguala, da ostia lehen intzian, behatzetxarritan, eta musika plazako klubian, klub deportibo, kirol elkartian, giltzala zeigut. Nik uste egun egokila dekela elkartzeko, kanpoan ikasten godekena kailatze gaituko ordu hortako, eta bestale, aste osoko bat lanian bestia ikasten dana dalakoa, deskonexio puntu badet. Gartzaidu behatzitzerritan, antolatu berrekoak itzein, berrekoak itzein, da bero, kantatu lasai, da bero, jeistera gaitu bera, eta derri horrezko trago hartze du. Txekin politez. Eta harra noan, dana dalakoan. Eta dek pixkat aztian bukaera eta posuri. Gero no. Eskola dek horren seinalea, azte bukara iritsi dek. Kamarena da itzala undia, denetan haundina hemen. Taurtengo urtean kasetaritzan, zelan hasi barri nazen. Artan horri mezu txiki bat, botako dutzet lehen bailen. Karrera maitzen dodanerako, lekua gordete ben. Karrera maitzen dodanerako, nere azure eskabideak harritu egin nauseko, gogoa dezun nunbait eteben posturen bat betetzeko. Karrera maitu lanari ekin, ez alda zure kalteko. Guber solari apunta uinean, lanikan ez egiteko. Guber solari apunta uinean, lanikan ez egiteko.